Jon Arretxek gaztiontzat egindako azkenengo lana. Kaieseko herri batean flasak saltzetik bizi dira. Aitak lanpostua galdu eta Europara doa. Drisa ere bere atzetik. Abdou ezagutuko du bidean. Eta abenturaz beteriko bidai egingo dute. Trenean, osabagandik ihes egiten, oasian, iritsiko ote da Europara? Aurkituko ote du aita? Misterioz beteriko liburu zoragarria.